Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur historiak izan duen pertsona baten bizitza ikaragarria ekartzen dizuet. Asmatuko duzun hor da? Italian jaio zen, margolaria, filosofoa, pentsalaria, astronomoa, matematikaria, hori guztia izan zen. Margolan oso famatuak egin zituen, eta hainbat asmakizun garatu zituen. Ba aldakizun hori buruz hitz egiten ari gara? Ba bai, da Leonardo da Vinci. Nola izan daiteke posible ingenieritza, filosofia, artea, matematikak, arlo horiek guztiak menderatzea, Leonardok egin zuen bezala. Pentsatuko genuke ezinezkoa dela. Leonardo ez zen pertsona arrunta, guztia jakin nahi zuen. Leonardo da Vinci da famatua batez ere bi margolanengatik. Ezagutzen dituzunak. Mona Lisa eta azken afaria. Hortaz aparte, naiz eta teknologiak ez zion utzi, hainbat asmakizun garatu izan zituen bere buruan. Esaterako gizakiak hegan egiteko makinak, ur azpian arnaz ahal izateko trajeak, edota helikopteroak. Hau, 15. mendean, ikaragarria. Leonardo da Vinci hitz batean deskribatu ahal izango bagenu, izango litzateke jakin mina. Giza gorputzak nola funtzionatzen zuen jakin nahi zuen, fenomeno naturaletan arrazoiak eta kausak ikertzen zituen, hitz gutxiten azalduz jakin mina garapenaren giltza izan zen Leonardorentzat. Baita guztiontzat ere. Leonardo da Vincik menderatzen zituen arlo guztien artean, zein da zure gustukoena? Eta izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat, eta laster arte!